Kaixo, gaur kutsa espazion gaude eta salduko izuet pixka bat Fakirraren ohea. Fakirraren ohea hau dauka gutxi gora pera 7000 hilte. Bai? Eta bueno, jartzen balin badegu eskua, ba, min hartzen dugu, egingo dugu proba. Eta gelditzen dira hiltzen markak nere eskuan. Baina jartzen bagara hemen etzan da, zuek zer uste dezu gertatuko denik. Ba, oantxe bertan probatuko dugu. Bueno, ba, probatuko dugu, aber zer nabaritzen dezu, eh? Azten dia ja hiltzeak ikusten, zaude 7000 hiltzen gainean. Zeo zer nabaritzen dezu? Ez da zer nabaritzen? Kilima pixka bat? Bale. Eskua jarri degunean, ikusi dugu, ez? Gelditzen zela marka, ez? Pisua banatzen degulako sati txiki batean, bai? Baina baldin badakagu horrela gorputz bat etzan da, zer gertatzen da, hiltze bakoitza jasan behar du pisu gramo gutxi-gutxi. Eta horregatik ez dugu minek nabaritzen. Daukagu pusika bat, daukagu hiltze bat. Da, iguala, dia igualak. Ez, zer gertatuko da, egiten baldin badegu horrela. Puskatuko da. Jartzen baldin badegu hemen denean, ez da puskatuko. Ze pisua banatu ingo da.